Daniel profetaren dugutik. Egun horietan, ni Daniel, nera noznekoen, eta hitz hau aditu duen janaren gandik. Egun horietan, jaikiko da Miguel goien geroa, zure herriko seme zertzailea. Larrialde handia izango da, herriak izaten hasi zirenetik, berdinik gabekoa. Baina arianan salatuko da zure herrian, liburuan idatzita daude guztiak. Lurreko hautsetan edo dauden asko esnatuko dira, batzuk betiko bizirako, besteak betiko lotxatara. Hortziaren diztiratuko dute jakintzuen, eta askorik zuzen bidea erakutsi ziotenek, izarren bezala argi egingo beti, izanez izan. Jaunak izan. Jesusek evangelioan gauza asko erakutsi zizkigun, eta evangelioak hartzen ditugun aldiro, irakurtzen ditugun aldiro, entzuten ditugun aldiro, irakaspen berriak atera ditzazkegu. Gainera, bakoitzari hitz egiten digu jaungoikoaren
zuzenduak bezala entzun eta barneratu behar ditugu beti. Baina gauza guzti horien artean, bakoitzak diferente ikusi dezake, baina badaude bi behintzat Jesusek argi eta garbi utzi nahi izan zizkigunak. Jesusek guk inongo dudik gabe ulertzea nahi izan zituenak. Lehenengoa da, maitasuna dela agindurik printzipalena. Jesusek erakutsi digu bere agindu berria, bere agindu nagusia elkar maita dezagula dela. Berak maite izan ginduen bezala. Elkar maitatzea, elkar nagutzea. Bakoitzak besteen premietan inalakitea, momentu horietan laguntzeko errokizko ekintzak burutzea, hoxe da Jesusek erakutsi digu gauzarik inportanteena gure erlijioan. Eta bigarrena da jangoikoaren ezaugarririk nagusiena errukia dela. Jangoikoa errukitsua dela. Jangoikoak maite gaituela. Jangoikoaren borondatea gure zoriontasuna dela. Beste modu batera ikusiko baginu jangoikoa, jangoiko gogor bat bezala, edo jangoiko zikotzaren bat bezala, oso oker egongo gineke evangelioaren ikuspuntutik, Jesusek erakutsitakoaren ikuspuntutik, hain zuzen ere, hori baino garbiagorik ez baitigu ezer utzi. Jangoikoa errokitsua dela. Eta horrek, esan genezake, lagundu behar digu une guztietan, une honetan eta une txarretan. Konbentzimendu sakon horrek. Jesusek erakutsi bezala, elkar maitatzea saiatzea, jangoikoak maite gaituen bezala. Eta gaurkoan, Juanito, asko esperitzera, elkartu garen honetan, gogoan ditugu bi gauzak. Badakigu, Jesusek esan zigula, bakoitzaren juizioa hortaz izango dela. Ea nola elkar maite dugu. Eta jangoikoak errukiz maitasunez hartu nahi gaituela. Hoxe da, gaurkoan gure bihotzean eduki behar digun sentimendurik nagusiena. Fedearen aldetik, jakina, heriotza beti gogorra da, separazioa delako. Heriotza sekulan ez da erresa, inongo momentutan gertatzen dela ere. Baina Jesusek nahi du guk heriotzako momentuan itxaropenik galdu ez dezakula. Tristu eduki dezakegu, mina, baina nahi du Jesusek ez dezakula galdu itxaropenik. Jangoikoak eginak gara, jangoikoak maite gaituela, jangoikoaren gatik gatozen bezala, jangoikoaren gana goazela heriotzaren ondoren ere. Eta han, jangoiko errukitsua beso zabalik gure esperoan hartuko dugula. Hoxe da, gaurko gure esperantzari nagusiena. Juanito, jangoiko onori esperoan izango duela. Besoak zabalik goiko zeruertan hartzeko. Biziontako bere lan guztien atsedena han eukitzeko. Hemen jaioa eta gero Ameriketan, hainbestetan egindakoa eta berriz ere bere jaiotanian eman du pelikula azken urte hauetan eta azken arrasa hemen Euskal Herrian eman du. Berari eta familiari gure gertutasuna erakutsiz, Jesusek erakutsi ditu bezala, jangoikoaren itxaropen sakon horrekin eskatzen diogu hartu dezala goiko zeruan aztu gabe, hildakoekiko gure harremana ez dela gogatzen heriotzarekin eta berak handik gure alde egin dezan. Oh
gehiago oraindik bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozez beterik kantatzen daigula.
ditzagun. Kangoikoaren ama Maria doantzuarekin, bere senar Jose Santuarekin, apostolo santuekin, eta gizarte guztietan gure adiskida izan diren santuekin. Haiekin batean gure zaitzagun, Jesu Kristo gure Semearen bitartez.
datorren igandean ere gogoan izango dugu, izan nagusia honitu eta orain, bukatu horrekin azken erresponsoa egin dezagun. Jainko jauna, zure semeak bere gorputz santuaren sakramentua utzi digu bideko janari. Egizun zure ongi naiz, Juan gure semeak sakramentuaren bidez irits dadila Kristoren betiereko mai